Ezkerra mobilizatua eta karrikan astearte hontan Frantziako estatu osoan, hemen ere bai Lapurdiko hiriburuan. Lan-sarien emendaketa eskatzeko, baita ere pentsioena eta ere bai nola ez zerbitzu publikoen indartzeko. Murrizteak baizik aipatzen dituzela, eran nahi duz zerbitzu publikoak horrendik sufrituko dutela. Jadanik ingalarian dira, eskida ikustea ospitala edo hezkunde nazionala. Horrez gain, hor ikusten duguna errakasle mailan ez dela errakasleik biltzen ahal, gaizki pagatuak gerako eta horrek ez du bate lagunduko. On a toujours le goût encore de la retraite à 64 ans de travers de la gorge. Manifestariak atsekabetuak ere erretiruen erreformarengatik dekretu bidez indarrez onartu zen, testua kentzean galdetu dute berriz ere. Borrokatu gira duela zonbait hilabete edo orain urte erretreta erreforma horren kontra eta naiz eta indarrean pasa den, segitzen dugu erraiten erreforma hori gaur legea dena ez dela onargarria guretzat, zeren azken finean kondenatzen gaitu gehiago lan egitea eta pentsio txikiago batentzat. Beraz, gaur egun, naiz eta indarrean pasa den segitzen dugu erraiten eta pizten eta gure errol soziala ere egiten kontrapoderekoa erraiteko ez dugula onartzen. Sokatirak aintzina segitzen du beraz, baina aldiuntan parean, hauteskundeen ondotik agertu den eskuineko gobernu berria. Emaitzak ez dira errespetatuak izan, eta uste genuen bezala, azken finean bere gobernua osatu du, eskuineko gobernu bat, eta azken finean galdetzen aldugu hau guztia horretarako, ze lehen bezala edo okerragoa da, eta gu beti bezala, herritarrak, langileak, beti bezain gaizki gaude. LAB, FSU eta CGTek diote gero eta prekaritate gehiago dagoela, uste dute aberastasuna hobeki banatu behar litzatekeela, gainerat LAB urrunago doa. Jaiten dugu ere ez gira beti defentsa jarrera batean egon behar, baizik eta atake posizio batean edo erantzun edo alternatibak aurkezten ditugunak. Gu labetik proposatzen ditugu alternatibak eta adibidez hemen erabaki proposamena gure ustez egiazki eta konkretuki gure lanbaldintzak hobetzeko edo lanbaldintzak onak izaiteko bertatik hemendik erabaki behar dugu eta horretarako tresnak existitzen dira eta guk eskatzen dugu haien gauzatzea. 1000 lagun pasa Baionako karriketan barna asteazken hontan argiki diote ez dela lehen mobilizazioa, ez eta azkena izanen.